Zue romantikoak zate. Gabitz ezaten, zure bihotza, ez da hola beretok izan. Eta hori baina gauza personal horik ez da. Tximpun. Japito eta... Tiruak dira, euren artian. Ez pelikula segertatzen da. Kogoen eukibio eta inoztako konturatuko aurten fenomenu izan dan La Isla de las Tentacionesen aurretik Antena 3ek alako beste sasi programa bat inzaren horren inguruan, eta Borja Kobea gazan bertako gitole izateko bat. Konfianza ciega. Konfianza ciega, eskerrik asko, bai. Ez que banek izan... Bai. Mierda guztionek... Pek. Bueno, hemen gauz, bigarren atala iteko prest, bigarren atala Vale. Zinien beti esaten da. Nik ez dago horren bezai txaloek ingo, Bada, espada. Bai, baina nire guztetak atxalo itxia. Bai, baina zinematan bigarren partiak... Aipatu zazu bi onak dianak, bi parte dianez? Lehen komentatzen bat, bueno, ez dut spoilerrik ingo, baina Before Sunset adibidez, Before Sunrise baino bi haustu dala. Adibidez. Eta bigarrena? Nik irugarren zati bat, kondei Star Warsen saga horretan danian, El retorno del Jedi, de Jedi Returns, iboxana geixo guztien izat, lehenengo partia. Noan pentsate Harry Potterren bigarrena? Ez honena da... Ez oso ikusi, zuk? Ez, baina hori irugarrena da honena. El prisionero de Azkaban. Bai. Sentitzen dut. Egixa da. Oin kontan egitura, gutxieneko egitura badako horrekoan izan zan oskarrak hartu eta la berbaiten asteia, oinguan eta gure asmoa da, ez? Bai. Egitura bat jarraitze, eukila gai zentral bat, beriala esango duna, eta gero, lehenengo pelikula bat gomendatuko dugu, ikusi duguna, eta gero beste pelikula gomendatuko dugu bukaeran, ikusi ez duguna, orduan gomendatu aldu, edo zer gauz. Bai. Bueno, igual ikusi dugu. Ez da horretik Imanol. Ez que, a ber, agizako hordatzen dala bip. Claro, hori da. Eta Imanol... Gugara saletuak eta bera da... Aditua. Eta orduan, Imanol bialtzen dut ze pelikulak estena horretik gomendatzeko. Eta horregaitxik sortu zen podcast hau, Erakusteko. Bai, ere gehiago, nik gidoia izaten dut eta zuzenketak itxeitzot. Bueno, lehenengo, esango du zeri buruz ingo duen berba gaur luz eta zabal gero, edo... Ze ikusio zutxo minazkenengo azte honetan? Venga, kontau. Ba, jo nik ikusiot Los Aitas. Bueno, Borja Kobeaga da. Niri Borja Kobeagan humoria guztu jat. Ja, ez dakit. Borja Kobeaga egin jau. Lako pelikulak bizkat hasieran eta komedia da, ez da, edo? Komedia da, baina badako labimate... Ez que Borja Kobeaga ez da komedia salia, Kogoen eukibio eta inoztako konturatuko aurten fenomenu izan dan La Isla de las Tentacionesen aurretik Antena 3ek alako beste sasi programa bat inzaren horren inguruan, eta Borja Kobeaga gazan bertako gitole izateko bat. Eta zela ditzen programia, eta zela ez akordatzen, ba... Konfianza ciega. Konfianza ciega, eskerrik asko, bai. Ez que banek izan... Bai. Mierda guztionek... Pek. Vale, oin jendo berra guk ulertzeko ez moduan. Guk ez ulertzeko moduan. Bueno, berdin. Zuk ez ulertuko. Viejuno basaela, pek, bai. Eta zela da ulertu biat pek. Bai, zuk hori ulerketen zen existi horretik bai. Bueno, Borja Kobeaga. Zuzendari xabea da. Beakin jau, beste pagafantas eta no kontrolesen zuzendari izan zan. 8 apellidos baskozen Guido Hilari xabe bai. Hori asketeko. Baia semanita eta holakoak. Bai. Eta konfianza ciega, aipatu digun. Konfianza ciega. Nubetia. Larogeiko hamarkada amaieran dau, kokatuta, Bilbon, krisi ekonomikoa, lantegi xakistia, terrorismoa baita, hoi nola baita reflejauta gerketan da pelikulan ziar, eta aita batzuek, gimnasia erritmikoa aiken dauen euren alabak lagundu behar dituzte Berlinen dauen txapelketa batera. Zeratik Berlinen eta ez Donosti, bueno, ez dakit, ez dago esplikeien pelikulan. Eta road movie bat da? Road movie bat da? Bueno, oinarrira faneskero, bai. Road movie bat da, autobus baten, hori bai. Eta orduan, Sinopsionekin, oso polita da. Oso polita da. Ikusten malen behoztu, historia bere osotasunean, dako utzune batzuk, bastante handixak. Baina, funtzionekin dago oso ondo momentuka bai... Eta Kim Gutierrez dago, edo? Dago Kim Gutierrez, Mikel Losada, Juan Diego Boto, eta Iñaki Ardanaz dia, hola, protagonistak. Horria, aitak, Los Aitas. Los Aitas dia horre. Gainera, ja izen buruan Los Aitas...
Bueno, nire txian lozoitaz... Oso Bilboko eskerraldeko esaldi bada. Markatu, eta arrazaten maketo eta belarri motz eta zurbeltzakaren ope, esaten dugu. Pues ya le he dicho a lozoitaz. Bueno, pues hori. Gauzea da losaitas, hor, bueno, hor diferentzia du. Bertan dau baita, hor alabak dauz pilatxo bat, diala benetan protagonistak, diala gimnasia ritmika egin bainak, eta dau Sofia Otero, dala 20.000 especies de abejaseko protagonista ikene bena. Ba, Berlinen. Hori da. Ziarrezko hartza. Wikipedia. Ez Wikipedia, izan zen... Ez da Wikipedia da, Nekanepedia. Nekanepedia. Vale. Dau Laura Weismar. Zer esan duzu? Laura Weismar. Weismar. Bere sola emoten dauela alemaniarra dala, eta pelikulan losaitasen ikin daue alemana batena, baina tarifan jaixotako aktoria da, eta oin pelotia pasako izan nekan zen Laura Weismar agerketan da. Nik irakurri dute Meliakoa zala, baina bueno. Nik tarifa. Bueno, a ver, alde batean bestian. Eta, claro, nik uste noan katalana zala, indaben pelikulia, Salve Maria, aurreko podcastian, egin nola berra berzeinek erozeban feroza pelikula dramatika, eta justu izan zen Salve Maria. Eta oindala gutxik usineban, bueno, hain eman gomendatzea pelikula eta serie bat. Badakit, zaretela ados nerekin, seriak sartzeakin podcast honetan, baina berden jatz, esaten dezuen. Gaur erdixan zela dauen eskailia, ba. Etxondo nahi dutena. Aldun jaku guren eskadia txua. Ba, flipau indot pelikuliakin Salve Mariakin, eta Laura zela zan, Weismar. Itxenaben papelakin bebai. Zer edaztea? V-bikoitza E-I-S-S-M-A-R. Baiz. Bueno, zuzendari da Markol, eta oinarritzen da Katixa Agirren amek ez duten... Markatu, ekzu, Markol, ez dut dara izen bat, eta Mark Kol. Hori da bergarrarri daukogun arazo bat. Bai. Itxen dagula izena eta bizena juntau. Eta zena jarraixan esan ordan. Bai, bine, Markol, eta zuen Markol... Bueno, total, amek ez dute Markol... Mori hartin ez geniko pelikulia Chiquito de la calzada en Brasil. Ze txarra. What you mean? Ia jarraitu, zuko gerra unik. Ez. No ez dia nominazioak. No ez dia nominazioak. Zeinen, guriak. Zu, botatu mendik. Bueno, jarraitu, Salve Maria. Bueno, total, kontatzen da bela histori xama batena, unme jaio berri bat daukala, eta justo bere zen narrado bere bikotia bagia bukatzen jako, lanera buelta huia da, eta bueno, situazio horretan daukala umiak ibete bilabete ikusten dau telebistan, ama batek bere bizeme alaba, bi alaba ez nizako horretzen, itxoitzen ditxuala, eta hil. Orduan, berazten da bukle horretan sartzen, bere estres horrekin, amadala gabian egarritzen, dauden poristan dago negarrez, botaka itxen dau, estres horrekin, eta izan zen superimpactantian ere ustez, ikustia, zezoia zu, orduta piku, ez da gizien bat iretzen pelikuliak, baina zare superagobiota zu bai, umia negarrez, daukozu gugu umia botatzeko lehiotik bera, baina literalmente benetan hola da, eta ama horre... Adi spoilerra da? Adi spoilerra da. Edo inbiduzu? Ez dut inbiar spoilerrik, esan dut, ematen dutzula gogua, eta justo kasualidad ez dakiz segaitzi, ni nagon epoka honetan, nire lagunak hasi dela, umiak eukitzen eta ikusten dut, ama asko darela situazio berian, eta gainera, aldarrikapen batin biot, dala, emakume zuzendari geixau darenetik, edo bentsat pelikulak itxen hasi denetik, olako geixau irtetzen diela, eta eskerrak. Eta beste modu batia lantzen dira. Eta beste modu batean, eta aktoria Laura dago, Oriol Plabe agertzen da pelikulan, baina, bere papela pixkat da de padre perfecto, bueltatzen da lanetik. Oriol Pla ipatzia gura zinun. Ba, ez gustatzen jati. Oriol Pla. Largaranda Oriol Pla. Oriol Pla. Nahi nebalako komentatzia adolescentzia, baina beste batia ningo berro bai jo adikto zerixian agertzen dala horre bai, eta itxen da bela kriston papeloia bai, Oriol Plak. Oriol Plak. Eta, izan da pelikula, ez dakit, zuek ikusi zue Salve Maria, zuke ez, eta zu bez, impacta zuetan pilo bat. Ikusteko eta neon, eta zerrenda dauka, eta gero etxian plataforma, akitzue, Feroz Arixeta... Feroz Arixetan ez zuen botau. Ez nik beste da buskatu nahen. Eta gero goia irabazi izan bai, Actriz Revelación, ez dakiz esaten da, baina, bueno. Emakume eskoktore berria. Berria, eta merezitza. Ikusten da, soratuta dago. Soratuta ez dagoela bere
Ez, amatasuna, zela Punto horretan, bai. Ez zauzena prestauta eta zela datorren eta batzutan gain hartzen duzun da, jazta. Totalmente. Eta gero nahi noan komentatzea beste serie bat, badakite zaretela, baina, bueno, sartu bihot. Serierik ez komendatu. Adolescencia, bueno, labur. Lau kapitulo die, miniserie bat, Stephen Graham da zuzendari xetako bat, bueno, zertzeetako bat, plano sekuentzan grabauta, zirati bukarara, bueno, kriston papeloi eitzen dabe, eta doia, 13 urteko ume bat dago etxe baten, polizia agertzen da, eta txilotzen dabe, ustez, beste neska bat hilabelako, hola azten da. Bueno, ikusten duzu moduan, ekanego kontratatu daue ministeriotik, osasun ministeriotik, aurren sortzia ugaritzeko. Ez, baina da beste serie bat esaten dozula, ostras, sare ikusten gainera plano sekuentzia hori, dago lain da superrondo, dago 3. kapitulo bat, psikologoak enberbetan dago laumia, dala ume horren lehenengo rodajia, eta ordu bete, bueno, superrona. Sin más, gomendatzen dut zuei, eta, bueno, entzulei. Vale, superrona zer betetik, erabat... Egun oso nabalen bakotzu ikusi nekanen gomendibak, Imanol. Bai, eta txarra baldi bakotzu neria. Edurne zuri. Zer zangotzuet, ez da merezi. Ez daukan zentzuik, ez daka zentzuik, eta ez da eukiko. Baina, badako zentzurik Disney ikendabilen pelikula honek danek. Hau da, hartu klasikoak, marrazki bizionetako klasiko mundu danak ikusi dauenak, eta live action, hau da, benetako... Baina, esan benetako, guztez, benetako. Onjala urte batzuk, egon zala greba bat, sortzaileak eta gideola isak paruen egon zirala hilebete desente, esan zan, jo, urren gurtian edo, pelikula gutxitu ingo dia, edo remeketara eta jokou. Ostras, Disney ez da zulortatik erten. Egisa da, niri gutxini porta jatena da Rachel protagonista, da Edurne Zurin azal koloria egisa deztala txurixa, txurixa ez da Emily in Paris, baina ez da beltza. Eta hortik abiatuta, gainera ez, beti konta izazko ez Edurne Zuri, hain zoze txurixa zara, eta horretik jarrautzen. Honek izan daena da. Edurne Zuri jarrautzen Edurne Zuri, egun horretan edurrazkoen zabelako. Punto. Eta ja konpontzen da. Baina lehenko eta behin, zenbat Edurne Zuri ikusitugu azkenengo 8-9 urtietan? Bueno, beste Emily in Paris, Lily Collins izan zen, Julia Roberts. Bai, Mirror pelikulan. Hori da. Eta urreti beuki gauen Kristen Stewart, bebaita. Gauzuza Wikipedia. Txomin. Memoria. Bera referentziak horredia, Bueno, eta gero dago hor, ama ordeko moduan Gal Gadot. Eta azkenengo Wonder Woman, sentitzen dut. Azkenengo astietan bai dabil jende asko bere kontra esan ez, oso aktore txarra dala. Eta, baina norbaitek esan dugu? Ona sala. Bai, hemeniko gehi urtera, nomeneuko dago Euskarretara. Eta ez da gura basiko, eta gehiago beste podcast. Eta Demi Moorrek erabaziko dago laro gehi urtekin. Eta gongorez ni esaten. Noiz izan da bena. Ez dago goratuko ja. Ez dauka magiarik, abestixak, estia borobilak, dakatzu zentzazioa zaitzera zerbait osola ikusitxa kontautako ez da ezer berritzaile berririk guzten, ipotxak bakitzu hor begonziala, tuit batzuen ondorixoz. Gero faltzuak ziala, etzala, bertan ikusten zana, etzala... Moi da, baina horre, Juego de Tronoseko Tyrion da? Eta izan da baina bai. Tyrion Lannister. Turispuntzan igual. Bakatu, zinek elkarrezketatu dau Lannister bat, zuk alanik? Zuk. Bai, ez da. Noiz. Ez dakitzu? Itxoin igual, bai, baina ber. Nikola Costa baldau? Baina noiz. El Matarreyes? Etorrezanean, Game of Thrones, eguenian bere puri-purixan, goi-goixan, eta Donostira ongitorririk beruena eta asento obienekin, Imanolek emunotzan. Gallego. Nikuten itzen zurekin bai, baina ez olako gentia. Ai, que pena. Ja. Behitu ze maite mintu begixadakon, zeatik, dako maite mintu begixak, gaur zer iburu zibilako berba. Pelikula romantikoa dialako. Berriz, oso met. Bueno, pelikula romantikoak. Guk dinamika bat planteau dugu. Bueno, ni lehenengo gauza bat. A ber, nik gane. Zue romantikoak zate? Txomin ez, ni bai. Ni nintzan eta ikusitza pelikulak, zegoen esplikauku, ikusitza pelikula nizko dian, leno banintzan, oin ja larrei ez. Pero, oin, edadiakin gutxi hau. Edadiakin dana bera, bai. Bueno. Norbaitek, aizto batekin, petxua zabaldu, eta bihotza kenduzotan, eta gero ez dakizatu. Ze zartu zuzuen hor barruan? Gaur klausula bat sinatu du 3 saio hau hasi aurretik eta esan du. Ez goiaz, bakoitzan gauza personalak ataratzen da. Baina eskabitza eta aten ezer?
Ez. Gabitz ezaten, zure bihotza, ez da hola beto kixan. Eta hori baina gauza personal horik ez da. Bueno. Zu romantikoa za, Xuma? Bai. Txomin me bai en el fondo, baina, bade... Bueno, esplikako dinamikia. Itxoin, baina, bale, jarretxu, bai. Goia hilabete, nagun WhatsApp taldian, 5 pelikula eta telesail bat aukeratzen, geuretako pelikula romantikuen adierazgarri dianak. Gizurra. Zer? Oinen, esan bionik, goia hilabete, noia hilabete idazten zuei, eta ez dut azfitxen ni p***to kaso. Hane. Ez daku pirik, ez da bortako aurrekonturik. Orduan, eskun esaten, goia hilabete debatitzen ze pelikula sartu zer, ze bakoitzak izan zerrendia idatzi genuan, eta gero junga berbaitzen, bueno, junsate, zu bizo berbaitzen. Gau, ez pelikula asko dukanda orduan sakaban atu intxu. Baina, bueno, jarraitzu barkatu. Hori da, bakoitzak 5 daku aukeratu. Baina da pizkat, kaina pizkat sartzeko zuei, urrengorako espabilatzeko, bai, kaso pizkat itxeko neri. Jazta. Bueno, aurrera. Bakoitzak 5 pelikula aukeratu ditu. Serie bat. Eta telesail bat, bai. Zer lingo du, bakoitzak esango du bat, edo bakoitzak esango du bere zerrendia osorik. Zerrendia eta gero bat, nik gero zerrendia osorik eta gero bat defendiu. Vale. Bai, nire gaitxik bai, hola. Vale. Bueno, azteko nekan, lan geixen bihorrekin jauela. Ez dutin lan geixen, baina bueno. Zure zerrendia zeda, nekanepedia edo nekatastrof? Nekatastrof. Vale. Bueno, az gaitxezen. Azten ga, nire zerrendiakin. Lehenengo eta behin, bueno, rankina ez da, da zerrenda bat, eta... Oia, itxi, gero bakoitzak bat komentoko dalako. Gero bat komentako... Bukaerako utzi. Azkena, vale, hori da. Vale, The Notebook, el diario de Noah. Esan beharra dago pelikulanekin, hori dela aurrek urtean ikusi nala berriz. Eta bizkat, Grinch. Hori... Grinch, berkatu. Grinch da Jim Carrey. Elduko da bere momentua, jarraitu nekan. Ez da elduko. Bai, elduko. Bai, elduko da, bai. 2 minutu barru. Ger. Zupolitxa. Bai. Postdata te quiero, eta bueno, PS ez dakizela dan. I love you. Post-scriptum da PS. Post-scriptum. Post-scriptum, I love you. Esan beharra dago, Irlandara noia laizter, eta ba... Bueno, normalen izango litzak Irlandatik bueltan guztatia pelikula. Baina da, egisa da dela... Eta nozatik etzuraz inizerin, eta jazta, ez? Ez que txarra da. Ez da superdramatikoa, bai. Bueno, ikusi oso ez, pelikulia, berden da. Bai. Gero... Bai, baina borrau izan gura. Bai. Ke ba, baina... Hori, dako, banda sonoria. Horre zautu. Ja horrekin azteza, ja pelikulia azten danean, negarrez azteza. Ja, seriakin, bueno, berden da, bat triste zaretenian ikusi hori, sin más. Zetako? Nerutze oso politxa da, bueno, berden da. Gero bai, Call Me By Your Name, nahi txasartu dut. Milako tui batek argezu? Pelikula hori, ja despotrika baldo pelikula horren kontra edo, ez? Gauzia, aurrekoan ikusinean, beste pelikulak Big Brother da, edo Big Boy edo la, gertzen dala bebai, Big Boy, eta ja horra dizkidatu nintzen berakin. Timotei txampu bada. Ez que agitxa da, izenekin arazo bat daukat. Arazo bat ez, arazo asko. Izenekin dakotzo arazo betako bat. Gure euskera zuzentzaiak esango den boan. Timotei Chalamet. Ez da nebala aurrekoan, ez nebala dos bat, berak Oskar bat irabazteko, bueno, ez nebala dos horrekin, baina adizkidaten ez berriz berakin, eta bai, guztot. Baina gauzea, azpimarratu duzula, Call Me By Your Name. Asko guztau jaten, pilua pelikulia. Nik trauma personal badakot, pelikula horrekin, eta pentsaikin... Honekin be daukatzu. Honekin be, bai, hainbat azpimarratu. Ez que eza hater bat. Bai, ez dakot bihotzik, Imanolek esan dago ziren. Egoleki pelikula pedantia haurik zinetan, etxe baten ikendia berba 8 hizkuntza diferente eta semia dakoi enpalmitas eta gero gainera etxa guztek. Dana imposta bada. Nero ustez da superpolitxa. Dana esteticiztia, dana da, eta ez dako bihotzik, da nire moguan. Bakatu, Nero ustez, bai. Esteticiztia. Eta gainera pelikula... Azal eribilte jatun pertsonia, Hori, esteticien da hori. Venga, egizan. Esteticiztia da, bakarrik, zela da, gaur egun zela esaten duzu, Aesthetic. Aesthetic, bai. Bueno, niri ez izan kasaz. Baina, pelikulia bada hola, pixkate. Zango neban analogikoan dagoela grabauta, da super... Iruditxo Eleberri askoz gogorragoa da, eta ez momentu batzuk, mokordo bati begira bixak, ikusi zein doten, eta bestian begira, eta ze politia,
Pelikula romantiko ikus gabiz berbetan Imanol informazio hori sobra neue. Eta gero banda sonoria superpolitxa da, pelikula honena. Bueno, eta zenbat meme mondozkun. eta serie bat. Seria gero komentako. Seria Hor no es. pelikulak ingo gero eta gero seriak, telesailak. Vale, hiru aukeratu ditut. Venga, txomin. Osa, inozu berba, Imanol. Zure txanda. Bai. Zure txanda. Zure bihozbako momentu aukurot ikusi. Bueno, barik dakot, a ver, Guilty pleasure total, da, haue. Honen Sí. pelikula nahi die, pixkat. Postadatekiro, eskerrak hori onartzen Da, duzula. usteatekiro da, message in a bottle bezala ez daka zentzuik. Nire ustez ikusiko gero, baina, bueno, jarraitzu. Zaten muy classics, zuek olako pelikuletan. Eta Baina, postadatekiro da, ez dakit, David Jarraitzu, Bowie jarraitzu. larogeiko amarkadan. Ez da, bueno, nire pelikulak dira, Atonement, Expiación, hau Joe Wright, Keira Knightley, James McAvoy eta Saoirse Ronanekin, 2006koa drama bat, gerra gara, maite mintzen die, ez diamante mintzen, eta bertan... Classic. Jarraitzu barkatu. 15 Txomina gure abanderado. Osa, da, klasikoa, baina zigurra eta funtzionau jendau. 500 Days of Summer, Bueno, 500 días juntos, bai, eta onartzen dut. behatzikoa, Joseph Gordon-Levitt eta Zoe de Chanel, eta ze polita dan, eta zela da mutila maite mintzen da neskatik, baina neska mutiatik ez, eta gero zer, eta horti pelikula dana. Ze ondo salela ben. Imanol, entzun, Eternal Sunshine on a Spotless Mind, hau da, olvidate de mi, ahaztu nitate ez da zein jau bertan, Bai, eta gisa da... eta zein jau bertan eskerrik asko nekane oin zuria da Jim Carrey, bai, eta... Kate Winslet, bezin dut esan. Kate Winslet? Kate Winslet. Ja? Nik ulertzen dut Keira Knightley, igual zaila badala, baina Kate Da Winslet. berat, ja, ordenetan benetan nahaztu txena izenekin, danakin, jarraitzu Ba, hori, oso pelikula asko pentsa bera egin dauena, eta Oso. lehen bihotza ikutu nostena, lehen aukanian. Eta... Ez que politxa da pelikulia, igual ez da ditza politxa. Polilla? Da... Politia esan do, estetiko kita hola. Drama... Bueno, drama da, osean urotu azkenian da, esperimentu zientifiko bat, bueno, barkatu ez du spoilerrik ingo. Adi. Bai, bueno, lako pelikulekin hileike, Bueno, badazela ahaztu, askotan ahaztu ezin josun hori. Hori da. Ez? Eta, bueno, zer. Kontratu dakau. Kontratu dako. Eta, 1989 urte zoragarri horrek, zinean itxiben beste pelikula zoragarri bat. Notting Hill. Zer hor nekanen atzien dauen horretan kartela. Julia Roberts, Hugh Grant, eta Roger Mitchell, zuzendarixak zuzendutako pelikulia. Eta nipe ingotelako nire txeko lanak, eta enzuk aipatzen duzunen zure gauzak, nik botako nire. Dauka danen dako, danen dako. Hombre, ez, bixan ere kontra zauzei gaur. Danadala, zure kontra. Esan behar daukat, hor saltzen dan, Julia Roberts saltzen dan Anna Scott hori, nara pentsatzeu bea dala. Ez, jo, ba, Julia Roberts zango da gertuko pertsona bat, ez dakiz bat, eta sentitzen dut ez da olakoa. Venga, kontau Julia zelakoa Roberts da. egin honen golpia, ez da beste bat egin nuen, eruan sekula. Eze abordia. Ez da, oso diba... Ez dakit, eskimutzen lehenko auskorra zala, kristalezkoa zala, ezin jakon ikutu, ezin jakon behitu, ezin jakon ezerrein. Kursalere igoteko alako rampa bat dao fotokolak eta etxendian tokixanan atzian, aurre igoteko be, arazuakin. Prentza horrekuan, ez dakizen bat fila kendu bere zantzitzu ez den, berak eskatu zalako, ez dakizen bat distantzia ukitzeko prentza eta bere artian. Gaixak ezin zian, ez dakizen bat gaia aipatu, ez dakizen bat. Ez dakit, eta gero bai, egisa da, bale, Amerikako nobixia, ez dakiz eta bestia, eta barreiten da benean, bizitzea letzatzu. Baina... Bai, hasta nik ez da gure ikuste kursarleko eskilara, nik gure ikustea Notting Hillen, My Best Friend's Wedding, La boda de mi mejor amigo pelikulan, gure ikustea Closer pelikula romantikoa. Txomi, mukatu da zure denbora. Barkatu, nekan susartu zure 2 minutuko tartian listaboz bazkenengo 80 urtekoa. Claro, eta zoiatzo 2 minutu gauzatzeko komentatzeko. Ergazke Manol. Bueno, nik daukat aputxoa danetik. Eta urtiak behitzerakuan... Bai, inan katxoak inola. Konturatu naz, nik ustenaen Los Puentes de Madison Ghost baino zarraua zala. Eta ez da? Ematen dau, baina Ze bai. Ghost 1980 urtean ez da nauzan, eta Los Puentes 1985. Claro. Bai, baina, bastakit nire buruan, horla hartzen autan aukan, lehen hau ikusinean gainera Ghost, Los Puentes baino. Nik. Esan duzu Ghost, noiz? Laro Tamar. Tamar, jaio barri neuan. Urte antzerako ustu dala. Ustu dala Pretty Woman eta Ghost, urte berdinen estreno zela bixen. Izan leke. Bai. Orduan, gero horrek 80 markadan, gero
noski, eta inglesek gauzak ondo itxeitue batzutan, pop musika, eta komedia romantikoak, eta hor, Love Actually dakau. Eta Love Actually, ez oin esango dut, inglesek esan duzu, ez da, ondo ikin dara batez be, Richard Curtisek. Bai. Ze, da, Notting Hilliko gido hilarixa, da, About Time? About Time. Bueno, baina hori ez du esango jokan. Vale, Bueno, baina gu komentau Da, dugu. Love Actualiko gido hilarixa, eta da, Imanolek aukeratu dauen pelikula. Eta Mr. Bean. Eta Mr. Bean, eta Bridget Jones, Joe, eta... baske. Eta For with lau eskontza Bai. eta bat, eta horri danetako. Bueno, ni gero... Eta soraketan izemuran kontu honekin, Bai. Lau eskontza da hileta bat. Soñando, triunfet patinando. Itzuli hori. Ametzetan. Arrakasti izan nuen patinetan. Jarraitu. Vale, eta zerbait alternatibo ekartze aldera, ze ikarri ditudanak oso takillazuak izan zian. Alternatibo bat eukan zerren? Bai, Sí. La vida de Adele. Ez da alternatibua. Bueno, nire ustez ez. Bueno, Takilla izen bakixei begiratuta. Vale. Eta gero berak ikusten ibilbidea bai izan zan oso arribitxia, baina etzan ez dakit, kriston blockbusterra izan. Ja, horra etxia dut zatela muy classics zuek. Baina, zer, Zeatik? zein ekarrio Abdelatif Bueno, Kexish? Uste tola esaten dela, Zer? Zuzen da isa. Ah. Abdelatif Kexish. Gainera, hor deskubridu nebanik kantua I Follow Rivers. Bai, lekibida. I follow you. Bueno, horregi dia gure top amabisa, esan degun, gero bakoitzak aukeratu du, bat, defendatzeko edo gorrotatzeko. Bueno, ni hasiko nazi spoilerra. Ja, Baina lehenengo telesaia, dono izgero. Telesailak. Bukaeran? Gero. Orduan esan bezala. Itxen dondik eskaleti eta ez doztu itxen kaso. Dada, kotzun Itxen da bena Segoviara fatezian nien kotxian, eta atzien eben noiz helduko gara, badanekane. Telesaila. Bueno, spoilerrain jozu edo indot nik ja, eta nik aukeratut About Time. 2013ko film zoragarri bada, eta bertan, Rachel McAdams... Zoragarrixa da. Nire ustez bai. Utzi bukatzen, Bai. eta gero hartu zuen labana tengu duzuna behakin. Bueno, Rachel McAdams, el día de Noan hor badao, que da oso... Eurovisioneko pelikulan be hor dao Rachel, Hombre. Txomin? Eurovisioneko ondao. Eurovisioneko. Eurovision pelikula. Eurovision, de Falla Saga. Hombre, de Fire Saga. Benetan ez Zela nekixen zan hori. Irlande. Zela, eta ze gertatzen da, pelikula Jaia horretan. Dindon. Ja, bindo. Zela, Jaia Eurovisioneko Dindon. jaialdixa. Ba, Islandiako... Benetan, ez Ez dakit. que hau esan nindu, ez que gauza personalak ez totara bir, baina lako gauza ninguran berrekin du, okerra da loin Txoi, jokan. kontako, Islandia metienta. Momentu enten entzuko zuen. Tiruak dira, euren artian. Ez pelikula ze gertatzen da, markatu. Pelikulan gertatzen da, baten diala parte hartzen da Eurovisionen, Rachel McAdamsek eta Will Ferrellek, izleyendo islandes batzuna, eta da... Aba. Ez, abadia suekuak. Ez, Edo kolombianoak? Ez, suekuak. Jarraitu Imanol. About Time. 2013, Rachel Adams, Indiako denporan antzen. Domhnall Gleeson be, aktore oso zauna da, ikusi dugu Harry Potterren, ikusi dugu azkeneko pelikulatan... Bera aita da baita, ez? Bera aita aktore ezaguna da, ez? Bastakit, oinara postazor. Zango nuko. Agertzen zan, baitxa Harry Potterren tio sana, eta hil zan agero aktore hori, zela itzen zan. Bai, agertzen da. Gero... bueno, claro. Bill Nighy. Anna Wintourren bikotia. Bai, The Devil Wells Prada. Vogue, revistia. Bai. Bea da, estatu autoretako Vogue aldizkarixean erredaktore burua. Bale, zein da, tipa hori dana... Bai. Bueno, jarraitu. Idiomas, querida. Bueno, es que dana tartekatzen da. Tartekatzen da, gidoion bat. Amoizko historixo bat dao, zientzia fikzio puntu bat bepa daukaz, protagonistak, familia hortako gizonek gutxinez, aurrera eta atzera ez, denboran aurrera eta atzera, bueno, atzera iteko almena dauke, eta, bueno, akatz batzuk edo konpontzeko bidea betopatzen daue. Orduan, interesgarria da, ze ez da betiko historixia nun dana gertatzen da gertau bidan bezala.
ezautzen dio oso modu arraro batian, berak aurrera tatzeren biadu denboran Rachel Weisz konkistatzeko. McAdams. Eta izan da Weisz oso, Bai. ez Weisz ez, McAdams, markatu. Eta nire divertidu iruditzen jat, amodioa da, eta netako abestixak soinu banda da, zora garrisa. Ez que hartuko nauke soinu banda hori, eta emetik eta segobiara, hori jarriko nauke, kaset batian buelti emoteko noixia mintzitxia. Irakurri nebanik, hasiera baten papela zala Zoe Dischanelen dako, baina rodaje baten ezin ze, oza, beste rodaje bat alako azkenian, erabaki zen bere ematen. Oin dator nire txanda, nire uste apalien pelikula horrek, ez dako ez. Atzo Kamaria berai eta insua jarriko zau. Ez? Esan biharra dago, gainera bastante reciente dauko zula, atzo gabeko amabizetan edo ikusiko zinuan. Bai, gutxi gora bera orduan ikusi neben. Etxaten topa, oza, esaten, bueno, honei gomendatu badu, ez gaina bisa gomendatzen zeben, eta Nire gustu jate, ez dagoten bihotzetik nabil. Esan du, aukera baten mutan oia. Zu, ez, etxate, erinostan, ez, eta igual da... Zertu ezen mobi barruan? Ez. Ez que gitxe da nire nara pillo bat ikusi nebala, Eta gertatzen da hori, nara pillo bat ikusi dozun pelikuloa da, zule igual idealizauta, eta gero ikusten dozunean berriz... Momentuan arabera doia, bai. Horregaitxik, eta gero igual ikusten dozu, eta dozu... Nigon jala, ikusi nuen berrio, eta niri oso entretenera etxen jaten. Ja, niri bai gustau jaten bere momentuan, baina esan dutena, den notebookekin gertu jaten aurrek urtean ikusi dela, eta... gauza batzu bastante toxics, ez dakit... Bueno, orokorrian... Eta gero aparte orokorrian be, maitasun erromantikoan historia udana, bueno... Supuesto zu ekarri maitasun transgresorian adibidez. Ez nago zue, esatetan garela. Vale. Nahi neban esatia da, ontxe berta gainera modan dago hori, maitasun romantikoa. Ez nien ez romantikoa gustatzen, ni bakarrik independiente ez dakiz zer. Baina gero, benetan barrutik, gustatzen jau olako pelikulak guztia, gustatzen jau olako gauzak bizitzia, eta da, gure guilty pleasure zen dutena. Baina, biziztea, ez dira bizitzen sekula, ezin jarako gauza bizi. Baina gauza batzuk, bai. Ez? Oinga tipiko, mensaje bat bihal, eta ez jat erantzun biharroen, berandu erantzungo jat, eta ontsen modan dago hori. Ligatzen duzunean, eta, bueno, zuek igual ez dakizu. Barkatu? Zeinekin gauz? Zate da hori gutzik? Ez hori dugarren atalea. Bueno, gaur egun, dagola modan hori, ez dut erantzungo oin, no me voy a hacer la interesante, bestia, eta berez, segaitxik. Osea, askoz politia da, zuk ekarri dozun pelikulan ligaikene behin moduan ligatzia. Ez da? Bai, nik ekarri dut pelikula bat baino 3 pelikula. Ez que... Nekane. Baina loturia dauka... Nere niru puntua dako. Claro, Before Trilogy. Osa, Before Sunrise. Before Sir. Trilogy. Teology. Bueno, nire asmo esan ekartzea Before Sunrise pelikulia antes del amanecer. Zeda lehenengo pelikulia, 1980 urtean estrena usana, Ethan Hawke eta... Hawke, bez? Eski da daukat. Eta Julie Delpy zamino, baina ez da zelan abizena. Julie Delpy. Delpy? Bueno, frantzesa dalako. Delpy. Julie. Bueno, aktore moduan, eta gauzia da, lehenengo pelikulan, darela tren baten bien arabidian, eta juntatzen die, bera Parisekoa da, mutia Jessie da, bai, Jessie. Estatu batuetakoa, azten die berbetan, eta, bueno, Jessiek izaten duta, Celine, dala Julie. Ez da zugei kontau, Ez... Izaten dutza... Trilogia bada, hemen daku, datorren astelarte. Ez, aberne leben, berakin, bertan gau bat pasau, ez daukala hotelik izizebe, gehiago izautzeko, konexio bat eukide bele, eta ezagutzeko. Eta berez pelikulan ez da esebe pasatzen, zedare, bienatik oinez, berbetan... Orduta erdi berbetan da. Berbetan, bizitzaren inguruan, maitasuna, euren gauzataz. Hau zen politxa adolescentzia bezala, plano sekuentzia batian grabatzeko. Ez que bastante plano sekuentzia da grabauta, moztuta dago, bai. Baina, pentsa gaten, oso politxa batez bezala dago plano bat eurak darenian... Ez que oso organikoa da, zinetxik dozu. Totalmente. Baina horratik, eta nik ustot, irurak adoze gauz pelikula honekin. Bai, eta klaro, lehenengoa da hori zautzen dianean. Gero dago bigarrena, Before Sunset, claro, ya hori... Iluntzian aurretik. Ez que konto nahi... Bueno, berez pelikula honetan nahi ja spoilerra pasau da. Bai, segundala, azkena hundala 10 urteko. Bai, behatzi 10 urte. Eta haine dakitzu, bigarren bat badao... Bueno, bigarren honetan... Gauzia zer da, lehenengo zela bukatzen da. Lehenengoa bukatzen da, esaten da bela, batuko ga hemen, ez ga emango bat abeste kontaktua, batuko ga hemen, 6 hilabete barru, ordu honetan, tren estazioan. Horrengo pelikula azten da, dagoela Jessie Pariseko
Shakespeareanko liburu dendan, bere liburua firmatzen dala, liburua kontatzen dabela lehenengo pelikulako historia, eta agertzen da repente Celine dala neska hau, Parisen bizidana. Eta orduan berriz gertatzen da, baina Parisen juten dio oinez, ibiltzen, berbetan, ja, konta bengot, ez? Hau urtetara. 6 hilabetera geratu behazien, baina juntatzen die behatzi urtetara. Bai, hori da, behatzi urtetara. Ze izan ja estropiuta dago, Eta izanek dauka seme bat, bera bikotea dauka, baina, bakoitzak ja bere bidea indau, baina, eta gero jarraitzitzen da, ez da gehiago kontauko, baina oso politxa da. Eta hirugarren parte bat, Before Midnight. Midnight, hori da. Gauar dixan aurretik. Bai, eta hor ja bai, justo lehen, miren gure lankidea izan jat, aurreko baten irakurri nuala sala, lehenengo pelikulia lo que podía ser, erdikoa da nahi da, nahi zatia, eta ja, azkenengo pelikula da, benetan dana. Nik uste gaina, trilogia honek baidakola gauza bat oso polilla. Ikusten dozun, bizitzako etapian, eta adinan arabera, bai. Bat, bi edo hiru. Hiruretako bat gehiago guztain izatzu, gehiago identifikauta zarelako. Bai. Eta aldatu itxenda, zeure bizitza pertsonaren arabera. Claro, bai. Eta kotzun ikuspegi eta kotzun esperientzia. Ikusten zunean lehenengo pelikulia, Before Sunrise, zatezu, ze pipioloak, eta zu pipioloa zaienean ikusten balin badozu, pentsen dozu hori dala. Gero dator bigarrena, eta gero dator hirugarrena. Eta bakoitzak, dako, bere ikuspuntutik, bai, nik hau ikusina lehenengoa 20 urtekin 21, uste, eta Amaia Pabonek irakasleak bialduta, eta guztu jaten pilo bat, eta orduan lehenengo pelikulak generatu nintzen, eta horra itxinen nioan gomendatzea lehenengoa. Baina, ontsen, azte honetan berriz ikusitxut irurak, eta ontxe bertan nago gehiago, bigarren fase horretan edo gehiago. Baina gola... Ezkerrak zinatu daula hori, ezkerrak, Baina gola gehiago, bigarren fase horretan edo, ikusten dut realidadia beste modu batera. Claro. Eta badakit, irakurri neban, izan jok, ezebela aukeratu behar zieran oso gaztia salako. Ezkerrak aukeratu zeben, nik usteot bere papela dala hori. Hor gainera badakotzu zuzendaritza Richard Linklaterren hori da, ez du jat kontatzea, bai, egisa da. Zu badakizu, hori da, dramia, da. Zuzendaritza benetan gertau jakon historia hau. Eta gauzia da, Filadelfian ez autu zuela neska bat, gau osoa pasau zen batera, orduan bai eman ziela kontaktua, bat besteai, jarraitzu zen berbetan, baina momentu baten galdu izan, ja, ere bai. Orduan, berak erabaki zeban pelikula bat itxe horren inguruan. Orduan, egozan idazten, ez dakiz zer, estrena usan pelikulia, eta hortik, estrena bat zeban, 85an, 2010an edola, neska horren lagun batek idatzi zotzan, esaten, honek sortu zeban pelikulia de bai, esaten, estrena bat ere igual, neskia gertuko da, berriz harremana berreskuratuko, eta berze gertatzen den, baina esan inoiz gertu hori. Gauzia da, rodajea zi, lehenengo pelikulako rodajea zi baino bi aztelen hau, emakume hau hilin zan motorreko akzidente baten. Ostras. Eta, klar, pelikulan gertatzen da hori, besteak idazten daue bai liburua pixkat, ez? Parisen aurkezten daue bai, agertzen da neska. Esperuanea gertukoan. Bueno, ez que da, nire ustez... Ados gauz honekin baietz. Bai, banda sonoria bai, hau kantuan, bigarren pelikulan, Julie Delpy. Egon zela, Oskarretarako izendatuta egon zela gainera, bai Julie Delpy eta Ethan, Julie Delpy. Eta Ethan Hawke. Egon zelako, lehenengo pelikuliako bidoia 11 egunetan idatzi zane. Eta gero honen rodajean egon ziren moldatzen, eta esate zen esala oso romantikoa, eta bitu da pelikula oso romantikoa, baina ez da klasik. Etxo min? Eta klasik, berak Claro, hori da klasik, beha baino zarra bada, baina ez da klasik. Ez dut esaten zarra dalako edo ez, esaten dut historia gaitxik, ez zarra dalako edo dala... Historia hori baino gauza klasiko horik zinetan urrengo pelikulan, bai da oso klasik, bai da maitxasuna planteaiteko modu bat. Baina oso naturala. Bueno, klasik izaleike naturala baita. Eta gotzu denporean zetan viajau atzera gauzak lortzeko. Imanol. Edo kauboia izan. Kauboiak, bi. Zeben dator, nire pelikulia. Brokeback Mountain. 2005ko pelikulia. Wyomingen gauz, 1963an. Ulertu dut, momentu batiak gozela Eurovisionen, eta esan dau, le Wyomini dipua. A ver, Wyoming, 1963. Sartzen da bere. A ver, vale, ja, errespetu zauet zuen. Bueno, ez egiz esan ez, baina. Ez que ja. Utzi jesu. Bai, konta zu. Berako zauen bizitza hori. Oinatik gaina nahiko cowboy da, Eh? Oinatik cowboy dala.
Oñati beringuruak, han emoteotzu ibilteko. Baina ez da Wyoming. Bueno, Ennis del Mar eta Jack Twist dia bertan protagonistak, bi mutil, toketxeko jan, uda baten, Wyomingiko mendixetan, ardixak. Bai, ardixak. Eta txispa, sortzen dauren artean. Baina bukaketan da Txispa uda baino hori. gehiago Ez que barkatu, hasieran ez da txispa da... Txipun. Japito eta... Eta zen hastia, Pek. Bueno, gauzia da... Hori da aktore batek, ez? Japito Pek. Japito Pek. Totalmente hori gertatzen da. Bueno, bukatzen da uda hori, eta eurak euren bizitzakin jarraitu bidaue, eta bizitzak dira, bata bere maztiakin, bestia bestiakin, eta kontatzen da, zela harreman hori urtietan fan etorri, erabat faten da arte. Ang Lee da, zuzendarixa, Oskarra irabazi ben, zuzendari onari Oskarra, pelikulia bera 8 pelikuli izendapenetarako gonsan. Pelikula honekin irabazi dan Oskarra? Bai. 8 gonsan izendatuta. Aktoriak, gaur egun danak ezauketan ditugunak igual bere momentuan esain beste, Heath Ledger, Jake Gyllenhaal, Anne Hathaway eta Michelle Williams. Anne Hathaway zegoela justo grabatzen Princesa por sorpresa. Momento apurtu bido pelikula hori aipatuta. Zegoan grabatzen... Hirugarren dator. Ja, eta zegoan grabatzen Princesa por sorpresa, eta orduan inzeban audizioa jantzitza bere personajeana, sin más jarraitxo. Bueno, eta beste bi Oskar irabazi eben, gidoi egokitu honenena, historia labor baten daue kokatuta, eta soinu banda, Gustavo Santaolalla, oso polita dana, eta hemen, hori, brok bamoen. Ez dagoenak ikusi deixela. Nik pizka txaskito, ikusi nomanian, ez neukan ikusia pelikula eta aurreko... Kontuz bakitz, berak bakizin dan zure kotxia. Ja, eta nire historia bai, naixo kotxia funtzionatxo bertan. Zeba? Ez que, claro, los estasun kriston pelikula esala superromantikoa eta ez dakiz zerta. Romantikoa baino, momentu batzutan bai. Baina seria zelazten dan, euren harreman hori, bi cowboy hor, de repente, txapun. Bai da maitasun pelikula, baina ez da romantikoa. Eta da, bi gizon ez dakixeinak zela adierazi, eurak sentiken da baina, ez dagoelako edukazio hori. Bueno, adierazten daue, ez tia txarto moldatzen. Hasierako brutalidade edo basakerixa hori dana da, ez dakixeinak zela kudeatu, berez ezin jauen sentiu hori sentitzia. Eta gero urtietan pasakien dana. Bai, lehenengo aldiz batzen dienean oso politxa da. Eta bukaeria... Niri geixen gustatzaten momentu, eta bakit jarraru izango dela, da, etorri dia euren, gero faten dia arrantzan. Bai, beti. Arrantzan. Urtero. Eta maztiak esateotza, erabat itxututa dauela bere zen arrakin. Bai. Beti joaten za, eta arraru jakun, horren beste abentura eta historixo kontatzea, baina etzin nu sekula ez erakartzen etxera. Eta nik zartu notzon zure lanabezak zaukatzun kutsa hortan, harako papeltxo bat jarte zauena, arrantzan auki, eta ekarri guzu zerbait. Puentan nitzanian, zahaldu kajia, eta berdin danan zeon itzinun izarrikutu. Eta momentu hortan, konturatzen, momentu horrek bizik unkitzen hau. Neri bukaeriak. Hombre, bukaeria niri begai, nik bukaeran bezan eban, Eta gero alkandorian momentua. Bai, hori alkandorian momentua. Hori da, bai, nire ustez hori bebai. Pelikula honek konotazioa asko dako, esan gurotu guztabalitzatzu gauza batatik, besteatik, baina ni beti esan dut, pelikula hau berau kontekin doztai, mikrofono baten eta horko eta zaurren arteko maitasun historio moduan, eta nek sinistik. Txomen, ez que ba esa romantiko arduan, petatzen eban ez, baina bai, depende zentzu dien personajeak. Bera kura da, baina bizitzek ez dut alagatzen. Ikusi, droga montein. Eta gainera gero batera ibilizien, honek? Michelle Williams eta Heath Ledger, bukatu ebersala hori be, bukatu zan moduan. Bai, kotxaua. Bai. Bueno, bauxe, aporroko momentenik. Oso ondo... Oso goitxi bukatu du programa. Klinetxe baguruzu? Klinetxe baguruzu? Bueno, gaurko pasa nola pixkat, ez? Noiz ikusten dozu zuen pelikula honek? Aztu jaku... Badau pelikulan bat goixan zauzinen edo behian zauzinen ikusten dozuena? Era ontakua, sangura dote... Ba, zerixia bai. Farkatu. Bueno, buelta hogetzen zen... Ez, baina bai pelikula batzuk, bai. Batzutan zeri batzuk ingertau izan, jar. Gaizkin hau benian?
Brockback Mountain ikusten. Bai, zaila, venga. Zesa, Sevillako Aste Santuko Nazareno bat, han zilizioa hartu eta venga, eta gero, emunos, ez? Bai, nahi pelikula marro, eta ondo nagoenean, orduan ikusten dut, Dos tontos muy tontos. Boda de mi mejor amigo. Normalian ez dut ikusten berriz pelikulak. Ez naiz, ez bada, de repente, okurru jatela, ikusi eta ez dut ikusten. Ez daukatolako momentuarako pelikulak. Bai eukine ban, egitxa da, telesaiulatzukin bai eukiotela, berriz nahi ikustea, kapitulo guztu jatelako, baina ez. Bueno, telesaila ningura berba. Barkatu, baina nahi neban esate hori, baina ez neban esartzea gaixan, esan dut, hola sentidu dutelako. Bueno. Telesailak, bakoitzak eukeratu du baita, telesaile romantiko bat. Hiru? Benetan, eske joko, gehoz lehenko xau kaso jabete danian zigar, ona etorri eta surpunta jarten xako neik emalin bado. Baina, hoi da bere xarma. Bai, hori da. Bueno, bat bakarrik aukeratuko, baina, bezia komenta, zuk zein aukeratu zi, Manol. Guzenik, Brockback Mountainetik atera, eta gu gesto perrera erkarregoa. Hau da, ze belaunaldian gauz, Zeta, VHS, zein da ondua? Txoine, barkatu, neua jarritxame Brockback Mountain guztau jat, baina, bika boi txortan. Spoiler rain dozu, Ala, spoiler, es que... Bueno, ze letratan gauzoin, ze belaunaldian gauz? Ez dakit. Bai, Zeta, baina gero ja bat, alfa estatuz... Bueno, ya... Bueno, 0,6, 0,11, 0 honi danak, ziur, euren Brockback Mountain izango dala Gestopper. Bueno. Bai, eurina da, azkenian... Baina ez talako dramei, Manol. Ez da dramei, bueno, momentu... Ez da hain zurixa da dana, nik ikusi dut, eta gustau xat, baina da hain... Baina biharrezko dan zerbait. Ze ni umean itzanian, eta nik bagarri sartuko nazor, ikusten gendun compañeros. Eta compañerosen, zentuzian protagonistak. Bai, Eta? Kimi, vale. Joate zinean, bai, eta Kimi. Segaitxik. Badaki. Jo, nik ikusten eban gero. Zuk zuztu dozu. Kulturia general. Biharrezkoa zion, olako telesa bat itea. Bere tokixan gustora ez dauen pertsona batek ikusteko ez tala horren arrarua. Gertatzeala, eta hemen, gaur egun, 21. mende honetan, edozein ikasgeladen ikusten anistazun hori badaolako, eta irekitasun de itxitasun hori. Zozu irekixakea, daron hartzen dugu, baina atzerain jo gauza askotan. Eta pentsakeran, eta emakumiezera tratau, eta homosexualidadia, eta beste gauza asko. Eta uste dut, Alice Osemanen komikioentatik irten dan, bai, behitu behar esan dut. Arraio, Mercedes. Ez que oso polita da, esaten zabitzen hori, Txoin? De repente bihotzak dezka. Jarraituko zu? Hau izan da, gure podcasteko momentu romantikoena. Zu nigo raipatzen. Bueno, bai. Eta gainera grabauta dago. Txoin, ondo zauz? Ondo zauz? Bai, bihotza rekuperekin abil. Neri esker? Bueno, zuei esker. Ai, hori bai izan dala. Banik, abesti bat epatuko zut. Y el anillo pa' cuando. Negan ezuk zer. Bueno, Alice Osemanen komiki baten oinarrituta dau, eta kontatzen da, eskolako dogelako kirolari popularretako batek, bueno, gainera eske politia jutzegat, ez dala homosexuala, bezik eta bisexualtzat jartzen dauela bere burua, eta maite mintzen da, gelako... Bai, bulina jasan barri dauen pertsona batekin. Bai, eta ez da luze errolako galtzaile tipiko bat, baizik eta bere lagun kuadrilla berezitxua dauka, eta berezitxa zangurot, ez talako danak txurixak, kriston gorputzakin, heterosexualak, ziz eta ez dakizen, baizik eta transak daoz, potoluak daoz, nesak daoz, mutiak daoz, eta nazketa hortan. Eta usteot badala garaixa hori be erakusteko. Erakusteko bildur batek, erakusteko dan bezala, eta ez erakusteko txoritxuak badauzela, baina momentu txarrape bai. Eta usteot Gestopperrek badaukala hortan zer esan eta zer emon. Eta horregatik aukeratu dut. Neri, edo 10 urte zaukan Imanol horrek, Gestopper bat bihar izan zabelako, eta zabelako auki. Nik ikusi beta hori. Ni 10 urtekin? Ez. Bueno, ez dakit. Izan altzan. Negan ezuk? Nik 3 ekarri ditut. Eta bat aukeratuko zu. Bueno, gainera ez dakit, berden da badak izentzu dien. Bat aukeratu biozula.
Bueno, nik inbestuz berba Los Años Nuevos serixen inguruan, Movistarren dagoela, Movistar Plusen. Baina baitxa nahi dut gomendatzea hemen Normal People, eta One Day serioa, bai, Normal People ez dakit nun ikusileken, filminen, edo, Amazon Prime, uste dut. Eta... Normal People, uste otoin RTV-en bai, jarri dago. baina zeuan jatorrizko hizkuntzan, eta Irlandan gertatzen da, eta niko gomendatzen zuet jatorrizko hizkuntzan ikustera. Spoiler, irlandara zoiaz, ez? Bai. Eta gero One Day Netflixen dago, eta dabe bai kanela. En rama. Eta, bueno, Los Años Nuevos, Movistarren gertatzen da. Emakume bat eta gizon, bueno, neska eta mutil bat ezagutzen die Gabon Sargabian, baten eguna da abenduako 31 eta besteana da urtarriak bat. Eta, bueno, 10 kapitulo de gutxia, 10 kapitulo igual, eta urtero da, oza, kapitulo bakoitza da, urtebete berandu Gabon Sargaba. Da pixkat, Before Sunrise eta olako pelikulen antza daukaz, askotan ez da sebe pasatzen, baina bai euren arteko harremanak, konversazioak, zela daun grabauta, azkenengo kapituloa da, gela baten plano sekuentzian grabauta, 2 minutu, ze gertatzen den, eta oso politxa da, oso naturala, sentitzen super identifikauta, gauza askokin, eta horregaitxik aukeratu dut. Eta aktoriak bedie, bueno, esklistakit ontxien Francesco, bueno, berden da. Eta, zuzendarixa da, Rodrigo... Sorogoyen, bueno, eta beste bideo emakume gidoilari. Bai, eta gero gainera dago beste bideo bat dela, Making of a... Rui deitzen, bai. Da horiak konfixo daukan jendiak, Margat. Gainera, Making of-eko bideo baten... Making of, zer da? Making of, bergaran Making of-ari, Making of de gehixeko. Marko le laguna, A ver si txendo zuen ibarik. Michael Jackson eta Making of. Bueno, beste ordu erdiko bideo baten esplikatzen dau zeladaren grauta kapitulo bakoitza, eta batian adibidez lehenon kapituloan zela gehiago zela ezagutzen dien, eta ez da ere tripodiak mobitzen da kamaria asko, eta azken aurretiko kapitulotan bai da tripodia, relazioa dagoela, pixkat, orduan, gomendatzen dut ikustia lehenengo zerixia, eta gero, Making of. Venga, eta, Txomin? Irugarren, ni bin artean honaiz... Ez, bat. Eta baten inguran ingot berba. Bion, lotzi demuten dozt, Bai, normala. Smiley. Smiley izan aukeretako bat. Ai, kendu duzu zure zerrendetatik? Karo, biki bat aukeratu inen, Smiley, fuera baina ikusi baiaz, bentzain xat, nahiko serie superficiala dala, baina, superfizialerako aukeria beba dakola, lehen epatu duen, Gert Stopperrek ordezkatzen duen, kolektibo horrekin berorrek. Batetik, Smiley, alde batera. Eta gero, Grey's Anatomy de Grey. Aupa! Baina, Hau dela guilty pleasure total. Ez dut esango, Grey's Anatomy, zenbat zian, 250 bat atalak, momentuz dakon, 250 bat atalak ikustia. Oigarren urte hurrenian daoz, gelditzen da protagonistetako bat, azira... Ez meren dizi uste dintala 2 urte fanzala. Baina hilin zan? Ez bere inguru dana bai, baina bea ez. Bueno, kuestinua da, dau, 2005an hasi zan, eta hor dau trama diferentiak dauz, eta erlazio diferentiak dauz, eta hor danik gomendatzen dena da, lehenengo, bigarren eta hirugarren denboraldixak ikustia, batez be, Izzy Stevens eta Dani Duketen arteko harreman. Eta nik ez dut ikusi, nik ez dut Grey's Anatomy, ez dut ikusi. Denboria ikusi azteko. Bai, ez daukat denboraiko, gehi denboraldi ikusteko? Hiru temporada, bai, nik etxien dako du. Baina, ikusten mozu, lehenengo temporadako lehenengo bisak, urrengokoa bisak. Lehenengoa eta hirugarrena, bigarna barek ulertuko liake? Ez. Osa, dana, ikusi biotela. Bai. Baina, berri, zedia, 20 kapitulo. A ber, gertatzen dana. Gertatzen dana da, Izzy Stevens, dala Catherine Hale iken dauen protagonistia, gero serie itxi bela, nahiko gaizki. Gaizki gainera, bai. Bueno, maite mintzen da Deni Duketatik, eta Deni Duket da, bere momentuen ez dakigu, baina da pertsona beraz bat, bihotzeko arazoak dakona. Eta orduan, bai, historia horrek ez dako oso bukaera polita. Zela, Anna Nicole Smith? Baina, zer iziri gertatzen jakona be... Bueno, bai, aparte. Hello, mena, honik ez da izan anizik, netako da easy peasy. Eti beko, ez da giti, laro egarren amarakadako programa. Bueno, kuestinua da, hori ba oso mailasun klasiko, dramatiko, eta gaizki bukaketan dan horreiteko badakoi, bixen artian, eta dau imagen batan ospitalian, bata hila eta bestia jantzitza soineko gorri edo larrosa. Hori da, Anna Nicole Smith?
Petzetan medere dizen historia konta behar zinuala, edo Owen eta bestia. Ez. Ja, ez. Horri pedorro batzu dira. Zer diela? Pedorro batzu. Ai, Bueno, hori da nere aukeraketia. Lehenengo ikusi Grey's Anatomy lehenengo 3 temporadak, eta gero Smiley oso sori. Kabe 8 kapitulo, edo 6. Eta Netflixen dago. Eta Netflixen dago. Bueno, baina txoin. Adi spoiler, eta ukin deun spoilerra dia. Spoilerra. Adi spoilerra, barkatu Sergio. Spoilerrak inditugu, baina 36an indiako pelikulenak, zer datu horren kontu biako? Ez barkatu, etxoin, Oso fuertia, barkatu, gai ez superluze, badakit, ez dau komentau. Atal honetan... Ze guapa zeuzen gaur? Eskerrik asko. Bita piku. Da, promo, moment. Bueno, berdin da. Bakuri bekarri. Buka iruta piku. Laura borobiltza da noia, baina... Titanic? Bueno, es que Titanic egin, claro... ez dau komentau ez, oso fuertia da, Titanic. Baina, claro, Titanic bakoitzak zela ikusten dau. Neretako, bai, maitasun historia da, bla, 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 baina neretako geixau da pelikula katastrofiko bat, edo ikusi nebenian, bere momentuan ikusi nebenian, geixau bizizan eben pelikula katastrofiko bat moban, maitasun historio bateko pelikula moduan. Maitasun historia kasu hortan da, ari xalotzeko gauza batzuk, baina... Bai da, Leonardo DiCaprio eta Kate... Ze maitasun da hori, lekua dakotzen lekuan, zure maitaldiari ez balen beixatzu izten igoten. Bueno, hori ya da, ez da baina, bueno, igual, hori, hola... Zu inoiz egon zaola, jarritxa alboska, piliozik eta baten barazu zaitu? Ez, behitu, que romantiko. Engozu? Ez neja gertau, ez nahi segone situazio horretan, baina ingo neban igual... Segaitxik ez, gainera Leonardo DiCaprio baldin badago, bueno, ontsen igual ez. Ez da gatzok eta gozute, eta gainera eskuak James Cameron argia, Sentiuten dut, marrasten dauena James Cameron da, ez da. Ze Leo DiCaprio beraz eskala janiten ditu, eta oso eskusatarrak ditu. Bueno, es que justo Leo pelikulenetan dago guapísimo ez urrengua, oza, gazte, hola, etxorrekin, eta, bueno. Ya está. Bueno, boixe bat Titanic bai aipatu dugu. Bai, aipatu biazan. Miren hausure gaitxik. Bai. Bueno, eta beste asko dauz, bai, ja. Aipatu aldianak eta... Eta itxiditugunak, bai. Itxiditugunak eta Dianako biak edo Dianak etxarrauak. Nik anez perten zabi? Ez nuevo miratzen zema denbora. Gehiagi. Horregatik, atzera begiratu biharrian guezen horrela behitzera, eta ze estreno datozen kontu. Baina ingo dugu, labur ingo dugu. Zuek gomendatuta da. Bai, onartu berak ez dakizela laburtzen. Onartu berak ez dakizela zer gomendatu. Barkatu, gutxi pentsatzen jatzue gaur gomendatu duten pelikula eta serie guztiak? No, hombre, karo. Eta gainera zela? Asier Urbita lehengo lan luzia dakau, Faizanen irla, hainbat zinemaiatik pasau dana, bere protagonistak, Jon Elazpiur, hane pelikulako protagonistia, Akelarren be ikusi gendun, eta Laster Carmele pelikulan be ikusiko, eta bigarren aktoria da, Afrikar jatorrixa daukan, Sambubu Diaby, ondo zan dut? Bai, Sambubu Diaby, bai. Barkatu. Eta Bergarako Jon Olivares bai agertzen da? Bai, Bergarako Jon Olivares bai agertzen da, eta Itziarrituño. Bueno, Bergarako Jon Olivares... Osintxukua, barkatu. Osintxukua be, ez da irakurre zuen azkenengo fotogramas. Zer? Nungotzat emuten da boin. Donostia. Madrildar modua. Madrildar? Jarraitu. Bueno, ez dut uste, Bera ez dago nekorrekin. Osintxu hartasun hori betio zun muturra eruan dau. Auzo alkatia. Auzo alkatia, ba hori. Katia. Bueno, Ziller batetik hasiko da, Faizanen irla danok ezautzen daun, Irun eta Hendaia artian, Bidasoi baian erditxan daun irla bada, eta 6 hilabetero, Frantziak Espainiai pasatzen da, eta Espainiak Frantziari. Eta justo, pasatzean dabitzenian, hor, hilako gorpuz bat agertzen da. Bueno, eta nik, gomendatuko dut, baina ez daulako beste hola, thriller, espioi, thriller oiko bat, estatu batuetakoa, Black Bag, hemen konfusion moduan estrenauko da, apirilan 16an estrenauko da, eta ez hainbeste tramiatik, tramia espien inguruko pelikula bat, inteligentzia britaniarrian lan iken dauen bateien kargaikin xaue, inteligentzia britaniarreko beste batzuk ikertzia jakiteko zinean traidoria, eta bueno, hortzi dira pelikulian. Mila aldiz ikusi dena. Espioitza kontra espioitza, onak txarrak onak. Eta honek danak, bai. Eta garaixa? Garaixa, bai, lurok eta margarrena marka da guztot. Gerra hotza. Ez da guti diaipesta. Imanol, ez da guti diaipesta. Baina...
Baina, arrazoia esatik dani pelikula ekartzeana, zuzendaritza. Zuzendaritza da Steven Soderbergh, urtietan desagertuta egonda, bere garaixan eukiben loraldi nahiko potolo bat, hasi izan zinema independentian ikur moduan, gero Trafik zuzendu eben, Oskar Irabazi bena, zuzendu eben zinemako beste marabila handi horreiako bat dala Erin Brockovich, Kontakion, Ocean's 11, 12, 13, eta honi danakin jau, eta hori, aspaldixan desagertu zamarruen, eta zinema aretutara bueltau da. Zeintzu dause aktorien artian, Kate Blanchett, Michael Fassbender, Pierce Brosnan, eta Jean-René Paget. Hola esan da, igual ez dakitu zein jan, Brillant Orneko elduke, esaten malen botzu, pues igual seguro bat baino gizau zin. Nik horretatik, ezoketan dut, Michael Fassbender. Eula, en persona esaten duzu. Bai, beakin festa batian honetan. Ai, kontau, a ver. Baina hori izango zan, spoiler gehiagik itxia, denboraz kanpo gabitz, urrengo hilian bueltauko ga, kontu geixaukin, kaos geixaukin, pelikula geixaukin, eta itzekiteko goixaukin. A zein den urrengo podcasteko eseran duzu? A ber, zatozen. A ber, natorren egitxa da ikusitxa... Nominazioak. Sortu bituko nominazioak, bai. Bai. Bueno, eskerrik asko. Bai, agur. Eskerrik asko zuei, Txapaldi,